Ezagutzea sostengatzen da, gogoan ta noski nahian, aurkitzen gara herrizar baten, ta momentu ez lasaian, baina alare jarri gaitezen, gaur gualdartea laian, nola sentitzen da gipuzkoar bat, hemen Nafarro garaian, hemen Nafarro garaian. Babai mapetan honek badaukan, leku haundita itzelan, goitik begira aritzen gera, maiz gipuzkoar tropela, baina alare ona etorrita, hau ikusita horrela, horrek erantzun erresa dauka, nere etxean bezala, nere etxean bezala. Ere herri artean, ez dago giro epela, UPN-etik tirakasi, ta estutzen da kordela, mile sakarra ta euskalduna, erraten digute epela, sinestarazi egin nahi gintuzten, erdi etxaia ginela, erdi etxaia ginela. Babai ez dira gure aldekoak, UPN-eren jardunak, seguru aski gehienontzako, direlako ezagunak, tale sakarra dela aitortu, gure alboko lagunak, zuentzat hauek zer dira erika, segundako euskaldunak, segundako euskaldunak. Mingaina dauka zorrotza, baina dardarka ez zait hasiko, momentu hontan ahotsa, begira zazu dagon giroa, ta sentitu hemengo poza, elkarte hontan entzun dezaket, Nafarroaren bihotza.